Kaixo, inago. Kaixo? Zer moduz? Ondo. Ondo? Iritsi da. Iritsi gara eta kanpoan egun zogargarria dakago, aixike hemen gaude. Bai, itzaletan hobeto ez gaurko gure. Hogeiro, eguzkia asko jortzeu da. Enezikoa zera betxolaria. Noiz hasi zinen betxo munduan. Umetan hasi nintzen bertso eskolan eta ordutik beti jarraitu dut. Eta hoxe. Ez dakit noiz aldatuko zen umetako perspektibatik gerokoa, baina umetan hasi nintzen bertso eskolan. Zergatik hasi zinen betxo eskolan edo zek dituzun atentzioa. Bueno, ez dakit... Nik uste neurri handi baten marrazki bizidunen batik izan zela. Bertsolarien marrazki biziduna zeuden eta ez dut korsiente oroitzen, baina pixkat pentsatuta eta pentsatzeet ondorioztatu nuen neurri handi baten horregatik izala, marrazki bizidunen batik. Gero etxeko giroa ere ez bertsozale itxua, baina niko bertsozalea esan daiteke. Ez agian, ez dakit zenbat plaza ikustera joaten dian jendea, baina bai agian egokitu ezkero noizean behin edo telebista zitzetik hortzera jartze ezan gure etxen eta bar. Baina nik uste zati handi baten marrazki, ni izan nintzen ume mota batik uste marrazki bizidunen batik izan zela zati handi baten. Marrazkiek bultzatu zintuen bertsolaritza mundura eta beste hainbat saia, baina behin eskolan sartuta, bertso eskolan sartuta, zer deskubritu zenuen. Hasieratik urte mordoa joan ez, talde desberdinetan nionez, baina beti talde giro oso atsegin izan da niretzat. Eta gero bertsoa behar nola umetan hasi nintzen, helduagotan haste denek agian bertsoa deskubrituago haste dira, baina nik bertsoa nahiz eta lehendik entzuna izan nik uste bertso eskolaz gerozti deskubritu eten zerbia dela eta nire jostailu nagusia izan dela eta dela bizitza honetan. Jostailu, psikologo, entretenimendu... Terapia bat. Plazak egiten ere hasiko zinen, ez? Bueno, nik ez dut segura asko plaza gehiago izan, baina gabere ez nahi zibili izan, ez da. Hernanin sortea dakau niko hasieratik auzoko festetan eta kantatzeko aukera izate dugula eta hortatik oitan ibiltzea gehien bat. Txapelketa urteen jarraian, txapelketa espero zitekena baino hobeto joan bazan, notatzeak zure ingurutik kanpo ere pixka bat deitza zaituztela edo operran joan bat zutaz beste norbait eskoatzen aztea diala, betiko funtzionamendu, bertsolaritzen handiko funtzionamendua. Txapelketetan ere egon zera? Bai, egon naiz. Ja batzutan bai, ze ja 30 urte azkat eta ja pilatzen dihoaz 4 urteka baldin badia ere.
bai, aurrena umetan hasi ginen eskolarteko... Eskolateko, Eta, 18 urtetik aurrera zirkuito orokorra, elkartean kontrolpeko zirkuito orokorroi, herrialdeka, nire kasun Gipuzkoakoa eta Gipuzkoakotik pasatzeko sorte auki ezkero Euskal Herriko. Eta gero horietaz gain gaztetan, batez ere gaztetan, 18-25 bitarte hortan gazte sariketa desente izatea, eta geroztik ere, nahiz eta gaztentzako baino gutxiago izan, badia sariketa adin tarte zabalegoko. nolakoak izatea zuetzako txapelketak, edo nola agertzen dituzuzuk txapelketak. Bueno, esan bezala ja batzuetan parte hartu izan dut, eta niko diferente hartu izan ditut, nik uste, batez ere aurretik, eta niko gauza inkonsientea da, azken finean beste zer bizitzako beste egin gauza da zera harrapatzeizu momentuan arabera desberdin jutez. Eta txapelketak egite duna da, batez ere geoz eta publiko handiagora iriste daun txapelketak hainbeste ohitu gabe gauden ontzat, hainbeste jenderen begiratu hortara ohitu gabe gauden ontzat, aurretik dazkasun sentimen horiek onak eta txarrak gehiagik puztut hori ditu batzuta. Adibidez, saio batean gaia ematen dizutenak, eta gai denak ez dira beginak baina nola planteatzen duzu emendako gaia? Bueno, hori gaian arabera desberdintasun formaldetik desberdintasun nagusia gaiak bitan bereizteko formaldetik aurreneko izango zen zutzako bakarri den gai bat, bertso guztiak jarraian zuk botatzeko den gai bat, edo norbaitekin edo norbaitzuekin elkarrizketa bat osatzeko den. Norberarekiko bakarridan horretan planteamendua izan daiteke besterik gabe bide bat irekitzea eta jarraitzea, baina beste norbaitekin nahitu behar dezunen elkarrizketa baterak auki behar dezun modu berdina aktibatu behar dezu burun. Zure bidea zarago entzuteko prestutasun handia. Eta nunbaita kantatzea jute zenean, zer da lehenengo gauza egiten duzuna, lekuarekin eta zer da lehenengo gauza. Bueno, asko aldatu daiteke zenbateko denboakin iristezean bertara. Nei pertsonalki aukera izan da, gustatzen zait tarte pixa batekin iristea pixa bat lekuan lasai egoteko eta bidaiko txipetik atera eta egoteko. Eta horrela saioarekiko lehenengo egin behar izate dana, normalen da antolatzaien ari den horrekin hitz egitea pixka.
antolatzen ari dana, edo antolatzen askotan bat baino gehiago izatea, baina normalen norbait egotea ardura hartzeuna, bertsolariekin hitzitea ez da behar, eta azken finen aurreneko gauza hori izatea, eta ja pertsona horrek emate izu aurreneko kokapen bat, zer den saio hori, ze jende da hon, zer nahi duten, agian toki batzuetan publiko mota topatzen duzu, bestetan beste bat, saioa izan daiteke bertso saio bat, eta kitxo oso horrek asko aldatzen du. Izan daiteke jaialdi forman, izan daiteke bertso afaria, baina hori azken aldaketa txiki bada, konparatuta bertso saioa dan, edo dan festa baten hau gehiago osagarri bat dan, edo jendeak espreski joan den bertsoak aitzea. Saioa eta ospakizun edo festen artean desberdintasun bat nabarituko duzu, ez? Bai, leku bakoitza mundua da, bertsoa bapaten itadanez norberare oso diferente egon daiteke momentu zehatz horretan, eta kantukide bakoitza ere, beste hainbesteko faktore handi da. Eta hoxe, batzutan inguru oso ezagun bat egokitzen zaizu, entzuteko oso presta ona, eta beste batzutan agian bestelako egoera badakazu. Nahiz eta inguru ez ezaguna izan entzuteko preso badu, normalean horiek toki honek izatea. Ikuste, saio batzutan ikuste zunen hasieratik benetan ez dagoela entzuteko gehiegi, nekez aterako saio honen, nahiz eta aurretik egun honakin joan. Eta publikoaren gukinera konektatu behar da, ez? Konexio bat egon behar du, ez? Bai, azken finen bertsoa berez ez da hoi, baina jende aurreko bertsoa, jende aurreko den egin publikoakin konektatu behar da. Ikuskizun, jende aurreko bihurtze zunen bertsoa ikuskizun modun aurkezte da, beraz jendeakin konektatzea bilatu behar da, horrekotan. Baina, sariketetan ere parte hartu duzu, edo kantatu duzu, zer alde dago sariketa eta txapelketa baten artean. Hein handi baten norberak emate dion aldea. Eta gero norbean sentsazio hortan eragiten duna askotan da, zenbateko ikusgarritasuna dakan sariketak eta txapelketak zenbatekoa dakan. Eta ez da berdina sariketan arabera eta txapelketaren fasean arabera. Ikusgarritasun hori. Sariketak ere, bueno, bereziak izatea, ez? Sari bat dago helburu bezala eta sari bat ematea, ez? Bai. Eta gaina sariketak ugariagoak direnez, topatu ditzakezu eskatze dutenan aldetik txapelketaren oso gauza berdina eskatze duten sariketak, eta beste batzu berriz jolasetik gehiago bilatze dutenak. Zabalagoa alde batetik eta bestetik berriz sarbidea itxiagoa da, ze txapelketan gero egon daitekeen guztiarekin hasiera batean, edo zeinentzat irekia dago parte hartzea.
elkarteko bazkidea izatearekin. Eta sariketetara berriz, izenez izen osatze dituzte kartelak sariketetan eta gonbidatuta joan behar zen. Baina, betxo saio batean zer ez da egin behar. Egin ditudan gauza asko, ez dira egin behar, baina... Bueno, denboakin ikastea ez. Bai. Nik uste garrantzitsua dela ez joatea horrelako zerrenda batekin burua. Hau ez da egin behar, beste ez da egin behar. Buruan baldin badakazu zer ez, zerbait ez diozu behar besteko garrantzia ematen eta zer ez horrekin faiatzen zu. Eta bueno, ez da egin. Orokorrean jendea aurreko errespetuzko jarrera mantentzen saiatu behar zean aurreneko gauza. Eta hortik aurrea horren eratorria dira beste gauza guzti. Badakigu saio guzti ez direla beginak baina zu taula batera igotzen zeanean zein izaten da zuge helburuetako bat. Agian helburuak aldatzen doaz, baina zen da zuge helburua. Alde zakedan ondoen itea bertxotan. Ondoen hori definituta nahi entzule bezala gustatuko ditzaidaken bertxokera arekin. Eta hori izatea askotan. Eta gero dago lehen esan dagoa ikuskizuna ere badala eta jendearekin konektatu behar dela. Hori kontun euki beharra dago egin handi baten, azken finen deitu zaitunarekiko errespetuz. Baina benetan posik joateko bestelako baldintzak baino lehen bilatzeetena da ahalik eta gehien gerturatzea aldezakedan ondoen egitera. Eta segura lortze ez den helburua izatea eta hurrengo saiorako geratzea beti. Badago momentu bat betxotan nire bezuki eko urduki jartzen ere zela ikusile bezala. Gaia ematen dizuenetik betxoa botatzen duzuen egateko. Tarte hori nola egamaten du betxolariak momentu izaiune intentso hori. Bueno, ni orokorren ez dut bereizten momentu hori pentsatzen batez ere txapelketetako tentsio puntu horretaz aizearat. Bai. Ez dut bereizten momentu zehatzoi hainbeste, ni txapelketetan normalen tabladuan jau niko urduri egoten naiz. Eta mikrofono aurrera altxata bat nago ja goiko puntuan nago eta hortik aurrera naiz ez zigoko ez jaitsiko. Urduritasun kota maksimo hortan mantentzen naiz gaia entzun baino lehen, gaia entzun da eta bertsoa bota eta berriz etxertzen dizen arte mikrofono aurreko tarte guztian zehar. Betxoaz aparte zerbait ikasi duzu institutua bukatuta edo zer egin zenuen? Bueno, nik nire belaunaldian ohikoa bezala
karrera bat egin ahal izan nuen eta egin nuen. Zehazki energia berriztagarrien ingenieritza gradua egin nuen Eibarren EHUn. Eta nire ikasketan nagusia esan dezaket institutua eta hori dela eta geroztik gaur egun egokitu zaigun testu inguru honetan lana ikasi bueltaka ibili naiz, karrera eta gero goi-mailako ziklo bat ere egin nuen mantenukoa, hotza eta berokoa. Gero baita ere master bat ere egin nuen, baina ikasketan erabat jarrita karrera egin nuen azkeneko gauza eta beste gauzak izan ziren lana lortu, lanik gabe geratu, lanean egon bitartean ikasi, hori izan zen, bai goi-mailako zikloa eta bai masterral gehien bat lanean egingola egin ditu. Zergatik aukeratu zenuen ingenieritza ikastea? Gustatzen zitzaizkidan ikasgai asko bertan garatzen zialako. Batxillerretik eta gustatzen zitzaizkidanak horiek zialako, matematika, fisika eta horiek asko ditzen ninduten. Eta bestelako gerorako begiratu baino gehiago izan zen ikasgai zerrendak hartu karrera desberdinetan eta hasierako izena deitzen ninduten karrera desberdinetako ikasgai zerrendak begiratu eta gehientxona erakarri ninduen horretara joan nintzen, azken finean aurretik probatu gabe dene bezala oinarri sendo egirik gabe indako aukerak eta hortan. Gero, aipatu duzu ere ingenieritza egin eta gero lanean hasi zinela eta lanean hasi zinela ere ikasten jarraitu zenuen nola konpaginatu zenuen lana eta ikasketak. Bitan egon nintzen nola eta bietan nahiko istripu izan zen, istripu edo badakizu. Agobiatuta. Batzut ez dakazunean ezer, ez dezu ezer lortzen eta etxi eta orduan gauza guztik batera irizteria. Kasu honetan ikastora hauetan pixkat horrela izan zen. Karrera bukatu berritan lana bilatzen saiatu nintzen, ia urte bete joan zitzaidan ia ezer topatu gabe, tarteko gauza txikiren bat edo beste, baina ia ezer topatu gabe. Eta lanbideko ikastaro batzuk oso motza egiten ditu nintzen lanbideko webgunetik barrena, eta horietako ikastaro batzuk egin dituen tokien eskaini zidaten goi maila hau egitea, justo matrikulatu behar nintzen garaien, orduan egokitu zitzaidan ja urtetik gorako lan bat lortzeko aukera nire ikasketarekin lotua. Gero goi maila hori bukatzeako lan hori gabereatu nintzen, goi maila presentzialki bukatu nuen. Bukatu nuen garaien izan zen COVID-19 gixan ezautzea fenomeno. Pandemia mitiko. Gaixotasun biologiko eta politiko garai hortan bukatu nuen eta ennun goi mailarekin ohiko izatean praktika horietatik lana lortzerik izan, udara pasa zitzaidan ezer lortu gabe, berriz ere unibertsitatea itiraka master baten apuntatu nintzen,
masterrean hasi eta hilabete baino lehen berriz ere lan bat. Eta ez da bat aukera izan da lanarekin gustora zaude eta aurretik ikasitakoa egin konformatu bat zaude, ez da oso urte atseina pasatzen lanarekin batea ikasten, baina bitan egokitu, nahiko neurri handi baten hala egokitu zitzaidalako egon nintzen bi gauzak batera egiten, eta oso egun gogorra jute dira bi gauzak batera eginda neurri horretan, bestela ere bai, baina batez ere neurri, esanet, lanean bazaude nire kasuntzan jardun osoan eta gero ikasketa bat, ez dala ikastaro motz bat, 2 hilabeteko, urte guztiko ikastaro bat, egunak oso luze jute zian. Ni goizeko 6 baino lehen ateatzen nintzen etxetik eta gaueko 10etan Donostiko batzen geltokian egonea Hernania noiz bueltatuko nintzen. Baina, bueno, ala egokitu zen, pasa zen, eta neurri handi baten utzi nezaken, beraz, egokitzeaz gain egoskorkeria ere bazegon egitea. Eta horrelako momentuak eta denboraldiak nugu behar erakusten diote. Bueno, ze positibo bat atzeko, beste gabe hala egokitu zitzaidan, ez nahiz inungo salbuespena, eta asko zaukerrago, asko urte gehiagotan jende pila dago, baina beste gabe aukera izan da, ez da gomendatzen duten zerbait. Galdera bat, esklaro, komentatu duzu eguneko kontasun hau nola egun osoa kanpoan ibiltzen zinela eta bertsolaritza nola sartzen da formula horretan. Egia esan, astegun lasaiagoan azkanetan, beten aukinun hortan ikasita lan zan masterrakin zan horretan, banekan astean egun nekan lan osurbilen eta masterra Bilbon, Samanesen. Eta 2 egunetan behintzat, lana ordutegi honakin nekan. Lana beha ordutegi honakin, bestela ez da gogorra, baizik ezinezkoa. Gaur egungo ordutegiakin ezinezkoa izango zen adibidez. Laneko baina, bueno, lan egun oso baina ordutegi honarekin eta masterra Samamesen. Eta 2 egun neskan klaseak etxetik egiteko aukera uste zidatenak. Eta egun horietan tartea ateatzen nuen, bestelare txapelketatik kanpo normalen asko jotau astean behin biltzen zera eta ateatzen nuen egun horietan, nik uste, nahiz zehazki batzen, baina nik uste egun horietan biltzen nintzanetan, bertso-eskolako kideekin. Zer musika entzuten duzu ega? Mundu guztian erantzun behar eman beharko edo danetik. Baina, bueno, igual obsesioa izango da, baina musikan ere, batez ere azkeneko urtetan lehen izan guzti, errima dakaten generoak bereziki entzute ditzela. Rapa, Bai, rapa deixente eta bestelako raparen eratorriak ere batzuk zeo zerbait. Gero euskal musika, hoi bai lehenagotik esango nuket,
umetan eta nerabetan asko entzuten nuen musika, gero entzute ez nuen, edo gutxiago entzuten nuen, hamasei hogeita pare bat urte bitarte hortan Euskal Herriko musika errimatu klasikoa, ez dakit Bosategi edo Kupela edo Trikitixarekin lotuta, Mikel Arinda, hemengo musikan ere oso ohikoa hemengo musika edo lehenagotikan umien itzan garaian euskaraz zegoen musika apur horren barrun pixu handia zagan musika errimatuak eta hoi berriz ere desente entzutet, baina bai, azkeneko urteetan nahiz eta lehenagotikan ere rapa desente entzuten nun, asko zaretuta nago azkeneko urteetan rapera, zoritxarrez euskeraz nahiko gutxi dago. Bilatu ezkero badago eta nahiko frikia naiz eta batzuk ezagutzen ditut. Bueno, hortxe dakago. Erderaz ere asko. Bai, badaude hiruzpalau nahiko ezagun dianak. Dupla, Ega, gaztea gara, gazte multzoan sartuko gara horrenak, ze aldin antzekoa dakago. Badaki bizitzak buelta asko, hemen ditzakela baina nola ikustezea hemenik bost, amabostutera zer egitea gustatuko litzazuke agian orainik jogatu gabe edo egin gabe duzuna. Non ikustezea. Ez dakit, ez dut berrikuntza handiegirik espero. Azken urteetan edukitako arazo batzun ondorioz osasuna zaintzea pixu handia ematen eniz azken aldin. Eta espero dut aldan ondoen egotea. Eta zaindu eta denbora edukitzea gustoz egite dituten gauzetarako. Nuke elkarrizketa hau ukaitu nahi jakin gabe gure eguneko kontasunean normalalia kezkak eukitzea eta gauetan oilea jutegean nahiz eta lo egin beti datoz mamu batzuk agurtzera edo gabon esatera zentzuk izan daitezke kezkatzen zaituzten mamu horiek zer kezkatzen zaitu. Aurtengo udara honekin gainera bereziki denbora asko izatea gauetan lo hartu arte horrelako pentsamendukin eta askotan gauza zehatzak baino gehiago izatea besterik gabe norbera egurtzea gaizki egin ditula iruditzen zaizkion gauzekin, hobetu zitzakeenekin, jendeakin izan dituen jarrera diferente, izandako jarrera diferente pasatzeaz, ni behintzat olako gauzak etortzen zaizkit eta adinakin lotuta zenbateraino egoki
egoki ibili naizen, oin artekoan, zenbat nola ibiliko naizen eta zenbat geratzean, ez, existentzian tarte txiki honetan. Horako gauzekin ibiltzen izu, niko egunean zehar utxalkeria eta logi nahi dezunen, azte zehar pentsatzen gehiagin. Beki alderantzez, baina, bueno, gizakia, emaiteu alakoa dela, osea, beki kontra naturan goaz, etengabean gaia. Einauk, mila esker, ez dut zergatik benetan. Zuri gonbidapena ematek. Bidaliko diego agur bat gure ikuslei. Bai. Agur. Agur.